Marian Zabala naiz, Bilbotarra, Solokoitzekoa. Gurasoak euskaldunak ziren. Hala ere, gure etxean euskera gutxi entzuten zen. Ama, gerra garaian Bilbora etorri zen. Giro erdaldun horretan gaztelera ezinbestekoa zen. Amak gurekin ikasi zuen erdera. Ni Olatz naiz, Marianen alaba. Nik ama beti ezagutu dute euskara ikasten. Espazen euskaltegian, berbalagunera eta horrela, bizitza osoan zehar. Bizitza osoan. Gu ere berehala hurbildu ginen euskaltegira, euskaldun bihurtzeko. Euskarari gabeko euskaldunak sentitzen ginen. Gaur egun, nire seme-alaben hizkuntza, ama hizkuntza, euskara da. Eta euskaraz bizi gara. Amamak ikusi zuen zelan bere iloba guztiok zelan ikasi genuen euskaraz, ezta? Pozik zegoen. Eta orain ikusiko balu bere ondorengoak ere ja ama hizkuntza euskara daukatela, harro egongo litzateke. Eman euskarari giltza!